Bagaiago jakiteko gurekin da, Amaia Ulat bizilagunekin kolektiboko kidea egunon. Kaixo egunon. Bueno, jakin nahi dugu, mobilizazioa deitu duzuela, aurreratu ditugu aipagai ezberdinak, baino zer aldarrikatuko duzu zein izango da, mamia? Azteko esatea, turistifikazioa dela fenomeno globala, ez? Orduan, zentzu horretan, ez? Setsarearen bitartez, dala hegoaldeko, Europa hegoaldeko hirien sare bat, turistifikazioaren aurka, erabaki dugu kainak 15 honetan, igande honetan, mobilizazio bateratu bat egitea, ez? Bai, hasiko dena, Kantabriatik Veneziaraino hartzen duena, ez? Pasata Lisboatik, Kantabria eta Donostian, Kontxako Errojutatik ateako gea 12an, ez? Orduan, kalera aterako gera aldarrikatzeko urte luzez esaten ari gerana, ez? Dala berriz ere, turistifikazioak gehiengoari kalte egiten diola, eta gutxiengo boteretsu baten negozioari mesedea egiten diola besterik ez? Horre manifestazio ezberdinak gauzatu dituzu orain artean, aipatu duzu aldarrikapen ere betikoa dela. Nabaritu duzue eragina izan duzuela udal politiketan? Bai, uste dugu, neurri batean geroz eta zailago egiten zaiola defendatzea turismoa, utxutxean ona dela, ez? Ikusten dituzte badazkala, ez? Kalteak gure hirian, eta orduan guk deitzen diogun makillaje edo itxurakeri neurriak hartzen hasi dira, ez? Eta guk eskatzen duguna da benetako neurriak hartzea, benetako aldaketa struktural bat ematea eta beste gure hiriko ekonomia beste norabide batean planifikatzea, ez? Horretarako desazkunde turistikoa eskatzen dugu argi eta garbi, ez? Beraiek ateratako EHUk egindako ikerketa batean, ez? 10 donostiarretatik 7 uste du turismoak goia jo duela, ez? Ze informazio gehiago behar da beste bide batera mugitzeko politikak, ez? Horre, hain zuzen, kalkulatu da noizbait turismoaren ondorioz zenbat pertsonek utzi behar izan duten Donostia? Badaude datuak, orain ez ditut gainean, baino badaude datuak argi erakusten dutenak badagola auzoetatik, bai erdigunetik, baina baita auzoetatik mugimendu bat, fluktuazio bat, jendeak ezin duelako bere auzoan bizi, eta horrek dakarren guztia, ez, komunitateak desegiten ari dira Donostiako auzo desberdinetan, ez dagolako jarraikortasunik eta bizilagunak jun behar direlako, ez, bai Donostiko beste auzo batzuetara, eta Donostitik kanpo ere, ez? Hor, uda badator eta honek ere turistak ere erakarriko ditu Gipuzkoako hiriburura, zer aurre ikusten duzu uda honetarako? Argi eta garbi 2014tik edo ikusten ari gera kriston goraka da gure hiriaren turistifikazioaren inguruan eta berriro ere hasiko dira, ez, errekorrak batitzen, eta guk eskatzen dugu nahikoa dela, ez, utzi diezaiogula pentsatzeari azkunde hori onura dakarrela eta desazkundera egin behar dugula bidea, ez? Eta jakin edu ere, nola babestu daiteke Donostiako bizilaguna, bere etxean mantentzea? Gauza bat esan, 51 eragile desberdinek eman dutela txikimendua, ez, gure mobilizazioari, eta horrek argi erakusten du arazoa transversala dela, ez dago erantzun bakarra baizik eta asko egin behar dira, ze gure bizitzako esparru askotan eragiten du turismoak, ez, esan dezue hasieran, ez, etxe bizitza larrialdia, baina ingurumenean ere hiri espazioa nola kudeatzen da eta nola konpartitzen da, ez espazio uzten diguten bizilagunei eta ze espazio uzten zaion turistifikazioaren merkantilizazio horri ere argi eta garbi ikusten da kalera ateratzerakoan, ez? Kulturan ere eragina daka, ez? Merkantilizazioa hori gure hizkuntzaraino iristen da, ez? Souvenir bat bihurtzen den puntura arte, ez? Eta bazterkeria eta desorekak ematen ari direla gure hirian, nun pobreak postaleko, ez? Azken finean pobreak postaleko hiria ez dute, molestatzen dute, ez? Orduan, neurri asko hartu behar dira, eta horregatik esaten dugu aldaketa estrukturala izan behar dula, ez? Benetan utzi behar diogula pentsatzari hau ekonomia erabilgarri bat dela gure hiriarentzako, ekonomia honek desorekatzen du gure hiriko, ez? Planteamendu guztia, ze guztia bideratzen da bere beharrei, ez? Negozio horri erantzuteko, orduan
benetako aldaketa bat eskatzen dugu eta ekonomia planifikatzea beste modu batera, herritarron beharrei erantzungo dion ekonomia bati, ez? Baino, bueno, ekonomiaz ari naiz, baino bai iringintzaz, kulturaz, garraioaz, planteamendu osoari mamartzaio buelta, ez? Gure iritziz. Amaia Aguad, bizilagunekin ekimeneko kide, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Vale, zuei eskerrik asko.